Arratsalde ederra pasatzen ari dira eta adinak ez du axola burua erabetzeko. Iloba harriturik dago Amona diaboloarekin duen trebesiarekin. Aitona pazientzia handia du eta ilobak bizikletan ibiltzen ikasiko du. No sartuko dugu gola? Ez du importa, ederki pasatzen ari dira. Soka bat besterik ez da behar nagusi hauei bizitza alaitzeko. Nork erakusten dion hori? Ilobak Aitona kutsatu du. Gazteak eta helduak elkarrekin asko zobe.